Plazan topatu ginen elkar. Kalean. Milaka ahots, milaka oin. Norbere ibilbidea soinean. Bere zapata urratuak, bere motxila. Eta zamak zama, kateak kate, abiatu ginen bidera. Iala urte daramagu sare herritarraren bidea egiten. Eta oraindik orain, abiatzen jarraitzen dugu. Ez delako gauza bera bidea edo errepidea. Norberak ibiliz egindako bidea edo egitera behartutako distantzia. Ez delako berdina 0 kilometro. Edo 800. Edo 800 bider bi. Eta ez delako berdina hori dena bider 665 egun. Edo 5 urte. 10. 20. 30. Ari gara bide bat irekitzen. Ari gara elkarrengana saretzen. Elkar saregile bihurtzen. Elkartasuna aktibatzen. Sare herritarra egiten. Elkarren oinetakoekin ibiltzen ikasi dugu. Elkarri zama arintzen. Kateak askatzen. Baita erortzen eta aitortzen ere. Prest gaude bakerako bidean elkarrekin jarraitzeko. Nork bere bidea bere esku izan dezan. Joateko bidea zein itzulerakoa, herrirakoa edo etxerakoa. Nork bere bidea bere esku izateak esan nahi baitu, besteak ere bere esku izatea. Eta guztiona izatea eskubidea. Bakea. Eta halaxe, elkarrekin, lortuko dugu denok izatea bide bat etorkizunerako plaza horretara. Azturarik gabea, inor atzean utziko ez duena. Elkarrekin egin dezagun.